akumulatiboko azkenengo ariketak. Bueno, ariketa hauetan eskatzen da lehenengoa faktorizatzea, deskonpostatzea polinomio bi hauek. Bueno. Faktorizatzeko lehenengo pausua beti da begiratzea ea bidergai komuni dagoen edo ez. Kasu honetan x da bidergai komuna. Beraz, idazten dugu x bider eta si x kuadro ken x ken bat. Geratu dan polinomioa bigarren mailako izan da eta ez denez biderkaura berezia, zer egin behar dugu? Ba, bigarren mailako ekuazioaren bitartez deskonposatu. Hau da, berdin zero ipini, kalkulatu x, bat plus minus erro bat gehi hogeita lau, ken laua ze, zati ama bi, zati bia, kontuzamen, sarriamen, bia astu itxen da, bat gehi hogeita lau, bost, hogeita lau, hogeita bost, erro bost, behar bat gehi bost adi amabi, zei amabiren, bat biren, eta batken bost, minus lau, zatiru, minus bat eren. Beraz, zelan idazten da deskonposaketa jakinda soluzioa direla bat biren eta minus bat eren? Bueno, lehen ataradogun ekiza, lehen ipini. Gero, ekiz karraturen koefizientea, gogoratu, ipini behar dugula bidertzen. Eta gero, ekiz ken soluzio bat, x ken bestea negatibo denez, gehi, holanik, deskonposatzen da. Bigarren kasuan, daukagu polinomio bat, ezin dana deskonposatu biderkagai komuna ez dago hemen. Vale? Lehenengo pausuak ez da. Beraz, daukagu hirugarren mailako polinomio bat, hori ez da izango bidelkaura berezia, beraz, rufiniaz egin behar du. Rufiniaz, idazten ditugu koefizienteak ordenatuta eta faltatuko basan baten bat zero ipinita. Kasunetan, dana daudenez, ez da ezer berezirik ipintzen orduan. Aprobak engo ditugu, minus biaren zatitzaile guztiekin. Bueno, bat minus bat, bi minus bi, ez da askorik. Bia zurdeten da. 6 baja, amabi, batuketa, bat, bidertu bi, bat, bi, eta 0. Zehatzen moten duenez, idazten dugu. X ken zenbaki hau, bider, amen geratzen dan polinomioa. 6x kuadro, gehi x, gehi bat. Orain, polinomio hau, ez da biderkaura berezi bat, beraz, bigarren mailakoa izan da, formularen bitartez deskonposatu behar dugu. Formularen bitartez deskonposatzen saiatzen garenean, x askatzerakoan geratzen zaigu erro barruan zenbaki negatibo bat. Hau da, ekuazio honek ez dauko soluzio errealik. Beraz, polinomio hau ezin da deskonposatu gehiago. Beraz, deskonposaketa amaitu da. Bueno. Zortzigarren ariketan, agertzen dira zatiki algebraikoen arteko kenketa bat eta bidergaketa bat. Bueno, gogoratu, zatiki algebraikoen artean ditugu zenean kenketak eta batuketak izendatzailearen MKT egin behar dugula. Orduan, izendatzailearen MKT egin analizateko izendatzaileak deskonposatu behar ditugu. Bakarrik kenketa honetan parte hartzen duten izendatzaileak. Biak bigarren mailakoak dira, ez dira biderkagura bereziak, beraz derrigor formularekin egin behar dira. Formularekin egiten ditugunean, biak, lehenengo kasuan, soluzioak bat eta minus bi, beraz, polinomio hori da x-ken bat, bider x gehi bi. X-ken hau, bider x-ken beste hau, beraz gehi-ken, oza, ken minus plus. Eta bigarren polinomioarena, soluzioa dira bi eta bat, agaratzen dira x-ken hau, bider x-ken bestea. Beraz, zein da MKT? Ba, argi dago MKT dela, x-ken bat bietan agertzen da, bider x gehi bi, bider x-ken bi. Beraz, ipentsaitugu irurak, x-ken bat, bider x gehi bi, bider x-ken bi. Oneri, izendatzailean, ipini diogu, x-ken bi, beraz, goikuari, bider x-ken bien behar diogu. Eta bigarren kasuan, x gehi bi da, faltaten da namen, beraz, bi bider x gehi bi ipini behar diogu, bi bider x gehi bi. Bidekaketa hau eta kenketa eginez, hau da, 3x ken 6, ken 2x ken lau, 3x ken 2x x, eta minus 6 ken lau, minus 10. X ken 10, bider x ken 5,
Ze biderkaketa egin behar denez gero, goiko biak bidertu itzen dira eta beko guztiak bidertu behar ditugu. Bai? Beraz, geratzen da, ekizken amar bider ekizken bost, zati, ekizken bat, ekizken bi oneaz bidertuta ekizken bi berbi, eta ekiz gehi bi oneaz, ekiz gehi berbi. Egia esan behar badot, amen, ipintzerakoan konfondu nintzen eta zatiketa ipini beharko neban. Zatiketa izango bazan, karo, hau gora jongo zan eta hau zebera, eta ekiz karratuken lau hauek goian agertuko ziren eta bi hauekin simplifikatuko zan. Beraz, simpleago geratuko zan, baina bueno, berdin dio. Eta amaitzeko azkenengo hau. Barkatu, juntzeta. Zelan egin hau? Hemen dago hau zatiketa bat. Bale? Zatiketa honetan parte hartzen duten polinomio guztiak deskonposatu behar ditugu. Hemen ez da MKT-rik egin behar, ez besterik. Lehenengo polinomio hau. Bikai komuna daukagu bi. Bi, bider x kuadro, gehi lau x, gehi bi. Lau. Eta hauze da biderkaura berezi bat, hau da x gehi bi berbi. Bale? X kuadro gehi x ken bi, hau deskonposatu behar dugu formularen bitartez. Soluzioa direnez, bat eta minus bi, geratzen da x ken bat eta x ken minus bi, x gehi bi. X kuadro gehi lau ezin da deskonposatu, eta x ber lau ken amasei, hau biderkaura berezia da, x berbi gehi lau bider x berbi ken lau geratzen da, eta karo, x berbi ken lau da x gehi bi bider x ken bi. Bueno, orain, hau ona ekarrita, eta hauek ona ekarrita, eta hau deskomposatu ondoren, geratzen dira, bi bider x gehi bi berbi bider x kuadro gehi lau, zati, bi bider x kuadro gehi lau bider x gehi bi berbi bider x ken bat bider x ken bi. Ka, errepikatuta daudenak simplifikatzen baditugu, geratzen da bat zati x ken bi x ken bat.